bilkura eramango dugu, nik uste dut oso garrantzitsu den erabaki bat, azken batean bihar hasiko da Aretako plaza eta plazaren ondoan dagoen aparkalekuen esparru horren gure zabal horren hori zehazteko zabaltzen dugu prozedura berri bat, proiektua egiteko eta gero obra direkzioa eramateko helburuarekin. Hau da, zabaltzen dugu aukera adituek proiektua nahi gainean jartzeko eta azken batean prozesua amaitu ondoren Aretako plaza eta alboko esparru horretako gune zabal horri dagokion proiektu definitiboa nolabait aurrera eramateko. Horretarako zehaztu ditu legoetan proiektu hori bete behar dituen baldintzak eta alde horretatik nahi dugu noski azken batean gune atsegin bat bertan antolatu, nahi dugu azken batean gune atsegin horretan ere berdea egotea eta nolabait jendeak elkar topatzeko eta gune publiko honetaz gozatzeko esparru bat antolatzea eta nahi dugu ere gaurko Aretako plaza horretatik karpak liberatu, gaur egunean jartzen ditugu karpak bertatik ateratzea eta alternatiba bat bertan egiten diren ekitaldi eta ekimen guztia alternatiba egoki bat emateko bidean alboko esparru horretan, hain zuzen ere aparkalekuko eta jolasguneko gune horretan proposatzen dugu adituek nolabait gune estalita bat antolatzea edo zehaztea edo proposatzea. Gune estalita horretan egingo lirateke bai aulatik, bai udaletik garatzen ditugun ekitaldi guztiak eta baita ere gune zabal bat izango da azken batean Getxoko giza zibila edo merkatariek edo eragile ekonomikoak edo sozialak edo kulturalak bertan ere euren jarduerak egiteko edo ekitaldiak edo ekimenak bertan garatzeko. Azken batean, ezan nahi dugu kontzientea garela, esparru estrategiko batetaz hitz egiten ari garela, esparru zentral batetaz hitz egiten ari garela, hain zuzen ere Romo eta Aretako auzoak lotu egiten duen gunea, eta beraz nahi dugula eta bilatuko dugula proposamen arkitektonikorik egokiena eta hoberena noski. Horretarako jartzen dugu ditugun baliabideak garrantzitsua dira, importanteak dira, 800.000 eurotako aurrekontu batetaz hitz egiten ari gara proiektua egiteko eta gero obra sozialaritza aurrera eramateko eta azpimarratu ere nolabait adostasun zabalena bilatzeko helburu horrekin antolatu dugula ere nolabait prozedura partaidetzaren inguruan antolatutako prozedura bat antolatu egingo dugu adituez osatutako komite bat. Aditu horiek izango dira zuzen ere alderdi politikoak, auzokideek eta eragile sozialak bai merkatarian ditzen, bai ekonomian, bai kulturan lan egiten duten eragile sozialak proposatutako adituek. Adituek egingo dute aurkezten diren proposamenen balorazio teknikoa eta gero adituek egindako balorazioen arabera balorazioen adituzten 5 proiektuak aurkeztu eta izango dira auzokide guztiek ere euren balorazioak egiteko. Horretarako ere partaidetzea prozesua zabaldu egingo dugu eta beraz gero adituek auzokideek esaten dutenen arabera ere egingo dute berriz euren balorazioak eta hartzako dute balorazio orokor bat azken batean gero udalak erabakitzeko prozesu hau amaitu ondoren. Beraz, erantzun edo proposamen egokiona esparru estrategiko eta erdiko gune honi erantzun emateko eta bestaletik partaidetza adostasuna bilatzeko helburuarekin.